Mikel Bargiela Iparragirre naiz, 51 urte dauzkat, Antzolakua, abenduan 15, Laruteiruko abenduan 15koa. Elektronikan ingenieritza ikasi neban, eta hemen Antzolako lantegi baten, itxen dut mantenimentuko ingenieri bezala, itxen dut lana. Euskaraldi danetan parte hartu dut, danetan izan naiz ahobiziko rolakin parte hartu dut, eta oin be, ahobizi naiz, eta ikaldian parte hartzen nahi naiz, ahalik eta izen, ika pixkat erabiltzeko. Mila, aurten be Euskaldixan ja sartuta gaen, nik beti parte hartu izan jonat Euskaldixan, da harik eta importante, eta aurten gaina nobedaiekin ikaldia jaukan hau, eta hementxe pixkat igual itanuei gramatik emongo jotxan hau zarta batzu, baina atrebidu ingaitxun, da holaxe joian. Zu zemu zoia ikaldian eta Euskaldian? Bueno, nik esaten duken bezala, ni Euskaraldiako danetan parte hartu izan joat, eta nahukan gogua itanua azaltzeko eta erabiltzeko eta horren inguruan itxeko, eta bitxu aurten posa handixe hartu joat hori hola izatearen. Iaiz belarri prest edo ahobizi? Ni belarri prest. Ahobizi, baina betik ahobizi, baina nik uste belarri prestek beste indar bat daukara. Ik ikusten belarri bat, errek esatia nahi jok, hori entzuteko prest da hola, eta orduan ik forzatzea hola berba itxera. Nik amakin da, amak bere, hori, amaman da, amaman bitxartekoekin da, entzun izan jonat, ikaz berbetan, eta gero gu kuadrilan beti mutilekin, hori bai, hori beti ika egin jonau, eta neskekin ja galdu. Gure kuadrilan mitzat etxo nau sekulain. De hecho, oin neskan bat edo etortzen baldin jatan, igual saiakera bat ditzen ika nahi da bela praktiko, etxatan urtetzen, etxostan forzauta zaitzen. Baina, petzatzen honat ikaldia eta Euskaldi hontako ikaldia eta hortako barrera hori pixkate apurtzeko ondo etorriko akula da nahi. Nik adibidez, eredua betik euki izan dut baserretxean, neri betik zuka in izan dut eren artian ika, edo noka amak eta bera izpat, eta lagunen artian hasiera baten zuka itxekin justana. Baina bati okurrio jakoan esatia, hemendikan aurrera ika edo noka inbi joan hau. Eta bale, eta ordutikan aurrera gure kuadrilan alegina izan joan, eta hori ika hitz egiteko. Ikusten duzula pertsona bat, ez duzu ezagutzen, eta lehenengo hitza nola egin. Bai, hori da. Eta nik hor ustot, ni neu pertsonalki, hor pixkat aldatu niri Euskaraldia lehenengotik hasitza lagundu izoztala hori salto hori egiten pixkatxo bat, pertsona baten akun eta lehenengo hitza euskeraz. Hortan aitortu beharra jaukanat, naizela oso aurreritzia batzutan, da igual sartzaiz lekun batera o juteiz nolabait, eta ikusten duen baten bat, igual itxuri hartzean Euskalduna ez dela izango, eta baiale lehengo hitza erderaz botatzeko nau. Eta askotan, igual Euskalduna daun, eta perfectamente ingenkien euskeraz. Eta biharra jaun, nik uste jonat, pixkat ezagutza aldetik ez nuken esango, baina erabilera aldetik, Antzolan bertan be, nik uste dut azkenengo urtetan bera indula. Eta nik esango nuke, pandemian ondoren, ondikan bera hogei atzela. Bera baita, zeleiken, bai. Nik uste dut, eta hori asko YouTube dontzuzko horrekin, bideo, telebista, erderia, eta gaina hispanua, hispanua. Uste jonat, azkenengo 10 urtetan 10 punto edo jauzala, erabileran kontua. Nik uste hor da hola
erabileran daukula pixkat horre gabezia hori, ez? Gero ez da erabilera, zela erabiltzen dan. Osea, aditzak. Ja, hor. Zeukun. Nik hori entzuten duten bakoitzian, emute jostak, hola, bum, zela zeukun, zeukagun orduan, zeukun, geukan. Eta, bueno, halako kasuak... Bai, eta ikan be, por ejemplo... Bueno, ikana daia, adibidez. Ikan be, bai, guk askotan entzun behar izate jo nau. Normalian, adineko jendia diktatorren bronka batzuk eta baina zesan dok, eta jaukatekela eta bestia eta... Zango txakatela eta ze da hori, ze hizkuntza raro da hori. Hori baino asko zerrazagoa dok eta... Bai. Guk holaxe hola jarraitzen duen, eta bintzat euskeraz behintzat, eta IKB hor sartzen jauna gure egunerokotasunean, euskalditik kanpo be, nik uste dut polako ariketak balioko da, ariketa honek balioko dozkula, pixkat, hau gurekin gelditzen dan da, hola jarraitzen duen. Bai. Hala izan da, seguru baiet. Ingo hitzu guk, aleginak ingo hitzu hau.